ongi etorri historia badu ahotsa saiora. Denboran zehar bidaiatzen dugu, iraganeko garaietan nola bizi ginen kontatzen diguten pertsonaiak ezagutzeko. Gaur, gure sandaliak eta tunikak prestatuko ditugu, oso aspaldiko garaietara egingo baitigu bidaia. Espainia erromatarrera goaz, duela ia 2000 urte. Han, benetako erromatar bat ezagutuko dugu. Gaur egun Espainia esaten diogun horretan bizi zena. Denboraren makina programatzen dugu eta kokapena ondo doitzen dugu. Gladiadoreen eta lehoien borrokan koliseo baten erdian ez erortzeko. Eta, ara, Hispania! Kristo ondorengo lehenengo mendera bidaiatzen ari gara, Iberiar penintsula erromatar inperioaren parte zen garaira. Eskualde honi Hispania deitzen zioten, eta erromatarren menpe egon zen 600 bat urtez, Kristo aurreko lehenengo mendetik Kristo ondorengo 5. mendera arte. Inguru hau oso garrantzitsua zen erromarentzat. Urrea, zilarra, oliba olioa, ardoa, garia eta baita kultura ere. Garai honetan, hiri garrantzitsuenetako bat, Tarrako, Emerita Augusta, Kordoba edo Kartago Nova ziren, seguru baten bat ezaguna egiten zaizuela. Gaur egun, Tarragona, Merida, Kordoba eta Cartagena deitzen dira, urrenez urren. Hiri hauek botere, merkataritza eta bizitza sozialaren benetako erdiguneak ziren. Guztietan zeuden foroak, plaza publiko handiak tenpluz, eraikin administratiboz eta dendaz inguratuak. Han, hiritarrak elkartzen ziren negozioak egiteko, epaiketetara joateko edo besterik gabe solastatzeko. Termak ere bat zeuden, urbero, epel eta gela hotsak zituzten komun publikoak. Jendorrek ez zuen batere gaizki egiten. Gure gonbidatua Erroman jaio zen, hiriburu handian, baina bere familiarekin Hispaniara joan zen bizitzera, bere aita probintzia bat administratzera bidali zutenean. Bere bizitzan hiri handiko eta lurralde hauetako ohiturak uztartzen ditu. Lortu dugu, Emerita Augustara iritsi gara, eta nire aurrean erromatar etxe eder bat dago. Agur, ongi etorri nire domusera. Eskerrik asko gu hartzeagaitik. Domus erromatar familia aberatzen etxe tipikoa zen, erdiko patio batekin eta inguruan hainbat gela zituena. Zerbait esan duzu? Ez, etxea miresten ari nintzen besterik ez. Eskerrik asko, egia da miresgarria dela. Benetako erromatar estiloari leial izateko eraiki genuen. Nola etorri zinen Hispaniara? Nire aitak Erromako senatuan lan egin zuen. Bai, entzuten duzuen bezala, senatuan. Administratzaile gisa ona etortzeko izendatu zutenean, familia osoa joan zen berarekin. 12 urte inguru nituen iritzi ginenean. Hasieran, dena bezberdina iruditu zitzaidan, hizkuntza, janaria, baiteguraldia ere, baina pizkanaka ohitu egin nintzen. Zoragarria, eta nolakoak dira zure egunak hemen? Goizez, etxe antolatzen dugu. Forora joaten gara erosketak egitera edo beste negozio batzuk egitera. Eta batzuetan, bainuak bizitatzen ditugu. Nire tutorearekin ere ikasten dut. Latina sakonduz, nire hizkuntzan, grekoa, aritmetika eta retorika pizka bat ikasten, hau da, ondo hitz egiteko artea. Ikusgarria. Hori da, eskerrik asko alegia. Ohiko alda emakume gauza horiek guztiak ikastea? Ez, benetan. Erromatar emakume gehienek etxeko lanak ikasten dituzte batez ere. Baina nirea bezalako familia aberats edo goi mailakoetan ohikoagoa da hezkuntza jasotzea. Batez ere, jasotzen ditugun gonbidatu garrantzitsuekin elkarrizketa hezietan parte hartzea. Oso interesgarria. Zer desberdintasun nabaritzen dituzu Hispaniako zati honen eta inperioko beste eremu batzuen artean? Hemen, Lusitanian, Emerita Augusta hiriburu den eskualdean, hiriak txikiagoak eta lasaiagoak dira Italian baino, baina azkar hazten ari dira. Jendeak gure ohiturak bereekin nahazten ditu. Adibidez, erromatar arropa janzten dute, baina baita bertako oihalak eta apaingarriak ere. Hemen, janariak Erroman baino eiza eta ibaiko arrain gehiago ditu, eta baetika mendilerroko oliba olioa. Penintsularen hegoaldean, hain ona da ezen imperioko hiribururaino bidaltzen baitute. Ohartu naiz, halaber, hemengo neguak imperioko iparraldean baino leunagoak direla. Gogoratzen dut zein hotz egiten zuen Germanian gure bidaia hasi genuenean.
Aldaketa handia da, baina poste naiz oraindik zure sorterria gogorarazten dizuten ohiturak eta lekuak dituzula. Ikusten dut hirian apaingarri asko daudela. Ospakizun bat prestatzen ari zara? Ez duzu ideiarik zenbat gustatzen zaizkidan festa honak. Hori da, Saturnalia jaiak lasteraziko dira. Saturno jainkoaren, nekazaritzaren jainkoaren omenez ospatzen ditugu, eta garai honetan egiten ditugu, abenduaren erdialdean. Hainbat egunez, oturuntzat, jolasak eta opariak prestatzen ditugu. Gauza bitzia da. Tradizioz jai hauetan esklaboek askatasun gehiago dutela eta baita rolak aldatzen dituztela jabeekin ondo pasatzeko. Sinesten alduzu? Kaleak apaingarriz eta musikaz beteta daude, eta denak umore honean daude. Oso ondo dirudi. Agian, egun batzuk barru, denboran atzera egingo dut bere distira guztia ikusteko. Naiz eta uste dudan, zaila izango litzatekela jendearekin komunikatzea. Ez baitugu hizkuntza bera hitz egiten. Nola hitz egingo duzu etorkizunean? Ez esan latin eder eta goi mailakotik aldendu zarela. Pizka bat, bai. Eremu batzuetan, latinarekin zerikusirik ez duten hizkuntzak hitz egiten dira. Baina beste askotan, hitz egiten diren hizkuntzak erromatar probintzietan hitz egiten zen latin kolokialetik datoz zuzenean. Hala nola gaztelaniaz, frantsesez, italiaraz edo portugesez. Kasu honetan, ongi etorri. Gu gabe, ez zenukete hizkuntza hain sofistikaturik izango, eta ziur nago erromatar inperioaren esku hartzerik gabe. Ez zenuketela hainbeste aurrera egingo beste eremu batzuetan. Eta gure eraikuntzei buruz? Ikusgarriak dira. Balzenekien mende asko barru oraindik ikus ditzakegula garai hartako antzoki, zubi, akueduktu eta bestelako egitura horien aztarnak? Adibidez, Segoviako akueduktua edo Meridako erromatar antzokia, erromatar imperioak Iberiar penintsulan utzitako arkitektura ondarearen bi adibide ikonikoak dira. Ez nau harritzen. Erromatarrok badakigu zer egiten ari garen. Gauzak hasieratik ondo eraikitzea gustatzen zaigu. Betiko irauteko. Beraz, ongi etorri berriro. Beldur naiz laster etorkizunera itzuli behar dudala. Baina, amaitu aurretik, zer iruditzen zaizu Hispaniako kulturen nahazketa? Uste dut horregatik dela leku hau berezi. Ez nuen inoiz imaginatu etxetik kanpo hain eroso sentituko nintzenik. Hemen, erromatar ohiturak lehenago hemen zeuden herrien ohiturekin batera bizi dira. Hala nola, zeltiberiarrekin eta iberiarrekin eta horrek eguneroko bizitza aberasten du. Gainera, hemen konturatu naiz, Erromaren indarra ez dagoela bere armadetan bakarrik. Baita, hainbeste leku desberdinetako jendea imperio bakar batean batzeko duen gaitasunean ere. Zer gogo eta ona, eskerrik asko zure domus ederrean hartu nauzulako. Egun gutxi barru ikusiko dugu elkar festara joateko. Eskerrik asko zuri niri entzuteagatik, beti izango zara ongi etorria. Gaur, Kristo ondoren, lehenengo mendera bidaiatu dugu benetako erromatar emakume bat ezagutzeko. Hiriburu handia utzi zuena Hispaniara bizitzera. Bere egunerako bizitzaren berri eman digu, eta bere jaialdi eta tradizioen berri izan dugu. Familia guztiak ez zirela baldintza berdinetan bizi ere aurkitu dugu. Haien historiak gogorarazten digu, kulturak hazten direla partekatzen eta nazten direnean, eta gaur egun maite ditugun lan eta auturak milaka urtez iraun dezaketela. Eskerrik asko historiak badu ahotsa gurekin bat egiteagaitik. Hurrengo atalean beste garai batera bidaiatuko dugu. Historian bere arrastoa utzi zuen beste figura bat ezagutzeko. Laster arte!